Egun igual, hau Larrabetzuko kontzertua da, uste. Mediak endu zituen berua sartu zitzaion. Hemen zitu, no estazkame. Ez da, bota desberdina dira, Ostras, ba. Bai, bota desberdina dira. Igual bai, eta hor eskularruak eta sea. Eta iguala da, no? Ja, bai. Ahora aldatu bintzan. Bueno, kontzertu erdin berua sartu zitzaion da, aldatu bintzan. Bai, lu era koketa, osea, que... Bai. Eta hau da, garaiko egunkarian, zakilixut. Nola egiten dute amodioa, baserriko neskatilak. Beti eskatzen. Oso polita da. Bueno, oantxe gaude Biztanlegreko auzo elkartian, beko pisuan, da, Zarauzko udalazkan hiruentxegu lokal, eta bertan gaur egungo taldia jotzeue. Baina adibidez, Lu eta bere lagunak hemen goiko pisuan hasi zian. Hasi zian umedezio taldiakin eta gero okeiko realitatea pasazian. Hau, okeiko realen abestia da. Gaur berandu esnatu naiz. 1, 2, 3, 4. Laurogeigarren hamarkada esaten datenean, etortzen zait burura ertzainak taldearen kantaren esaldi bat oso adierazgarria dela. Kriston martxa zegoen sasoi ilun horietan. Iritzu punka, ostakizeo, ez zion esarrei garrantzia ematen. Da, ikustezu, argazki horrek intentzio badaka, nahita dago hartuta hola, beira posiak, beira gestuak, da nahi desberdin bira hauek.